Atlantiko plazan gaude, aurten 100 urte beteko ditu ekainean izango da, orain dela 1 urte mende bat plaza honen estalkia edo eraikina edo plaza bea inauguratu zala, eta, dagoeneko ja amaitu dian diru laguntza bidez egin ditugun eraberritzen lan. Ez dira eraberritze lan erresak izan, urte ditun eraikin batek bere zaitasunak ditulako, eta aparte, konjunto monumental edo monumentu gisa ere badaukalako eta babestuta dagolako, baina funtsean helburua izan da eraberrikuntza sakon bat egitea, hormigoizko egitura da, nahiko zaharkituta dago, batez ere estalkiko gunea, dena berritu da, babestu da, iragazgaiztasuna ere bermatu da, eta hemen herri erdian, hemen goian estalkilau bat daukagula aprobetxatuta, panel fotovoltaikoak jarri ditugu energia berriztagarria lortzeko, hemen inguruan bai udaletxea, kulturetxea eta ditugun eraikin publiko guztiak hornitzeko. Eta beste helburu garrantzitsuenetariko bat bai izan da, dakizuenez asteazkenero hemen asteroko azoka ospatzen da, eta azoka horretarako ere azpiegiturak eraberritzea. Hemen argiteria berritu da, instalazio elektriko guztia ere berritu da, eta urtetan izandako eskara bat izan da, hemen asteazkenero eta batez ere negu beltzean edatozen erosleak modu behintzat egokiogo batean egotea, konfort pixkat hobea izatea, eta horretarako hemen ikusiko dituzute holan edo toldo moduko batzuk jarri ditugu, bigota jesten ditugunak, balde batetik bai euria eta eguzkia ere pixkat babesteko, eta horiek hemen altura beraino ez dira iritsiko, baina bai osatuko dugu beko partean jarriko ditugun beste itxituran mugikor batzuk. Leno komentatzen dizuen batzuei pandemian jabetu ginela, ekitaliak egiten genitun bakoitzean, aforoak eta kontrolatuta zeudenean, itxi behar izan genduen plaza, plastiko beltz batekin, eta hor bai konturatu ginen, 2 metro arteko babes batek asko eragiten zula haize korronteak kendu eta bertan zeuden pertsonak hobeto batean. Hori egin nahi dugu azokara pasa, eta gutxienez saltzaileen atzekalde hori babestu haize korronte horiek hain bortitzak ez izateko. Eta bukatzeko diru laguntza ere erabili dugu elementu ezberdinak ere osagarriak direnak azokakoak egiteko, hor beran daude auto martxan jarriko dian takilak, asteazkenean badakizue goizetan jende asko lan egiten du, erosketak egin ahal izateko webgune bidez edo aplikazio bidez eta gero jaso ahal izateko webgunean bera ere berritu dugu, packaging edo poltsa eta hondakinetako elementu berriak eta jasangarriak ere egin dira, eta azokarako elementu mugikor berri batzuk ere egin ditugu laguntzaren bitartez. Nola sukaldea, ezuela tornin sukaldariak etortzen dira noizbehinka, informazio gune bat, eta pop-up moduko gune bat ere jarri nahi dugu, Euskal Herriko beste produktu eta bertako ekoizle batzuk ezagutarazten. Normalian, holako eraikinak ohituta gaude, egurrezko egiturak eta harrizkoak izatea, kasu honetan hormigoizkoa da, hormigoizko egituzeko eraikinetako bat, eta hormigoia hasiera baten urteko eretan nartu gara, garai bateko teknikak eta pixka bat aztertuz, restauradorekin ere ikarlanean, kolorien estrategiak ezberdinak egin ditugu, iregingo koloriekin eta lortu zitezken. Azkenean, eraikin honek dagoena da, esku hartze asko. Gehien bat, nahiko parteetan, erabiltzen den eraikin bada, eta orduan nahiko kaltetuta zegoela. Zaiatu baina da, originaltasun horretaritz bideratuz, berriz eraikinak dentasuna. Ni personalmente oso ondo. Aurrera pauso handi eman da, ni uste, eta txuguntasun eta obra, nik ondo ikuste, oso ondo. Beharrezkoa. Niretzako ere bai, oso obra eta oso ondo gelditu da, eta beharrezkoa. Guain jendek respetatzen duen eta ez pintatu eta pixka zein du, zeintzen duen. Honek kosta handi izan du,
eta nik uste dut zein du barra lau, den duen altzen.